Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak eta Emiliano López Atxurra Petronorreko presidenteak lankidetza hitzarmena sinatu dute gaur, energiaren adimen zentroaren mugikortasun jasangarrirako unitatea sortzeko. Energia berriztagarriaren motorra litzateke, ibilgailu arrunt baten eraginkortasun globala areagotzea ahalbidetzen duten teknologiez hornituta egongo litzatekeen ibilgailu berria sortzeko. Bizkaiko Foru Aldundiak plataforma sortzearen aldeko apustua egin du, energiaren adimen zentroa Energy Intelligence Center delakoa, Euskal Herriko energia ekosistemari balioa emango diona industria zein teknologia ikuspegitik. Sektorea eraldatzen lagunduko luke eta jasangarritasunaren zein eraginkortasunaren erronketara egokitzeko tresna modura funtzionatuko luke. Ekimen berri hau abiarazteko, Bizkaiko Foru Aldundiaren esanetan mugikortasun jasangarria da garatu beharreko lehenengo bektorea, izan ere Euskal Herriak ahalmen garrantzitsua du automobilgintzaren industrian, baita energiaren alorrean ere, eta Petronor erreferentziazko enpresa traktorea da. Urtebeteko indarraldia izango du hitzarmenak, hala ere luzatu egin ahalko da bi alderdiek hala adostuta.